Eusko Label, Armen eta Nafarroko produktuen azoka antolatu dugu. Agerian utzi nahi dugu gerretan eta Palestina genozidioa erabiltzen adiren armen zati bat Euskal Herrian ekoizten direla. Armagintzaren transformazio prozesua industria zibilean eskatzen dugu eta prozesu horrek ez diela ondorerik eragiten langilei. Antimilitaristak ehartxe gara, Euskal Herriko talde antimilitaristen topagunea. Berrarmatxe politika eta gerren prestaketa salatzen dugu. Gaizki esandako defentsa militarista alternatiba gisa benetako defentsa sozialak indartzea proposatzen dugu. Horretarako aurrekontu militarrak gastu sozialera bideratu behar direla. Gastu militarrik ez, armagintzarik ez. Azoka hau antolatu dugu Nafarroko eta Euskal Herriko zoko produktuekin, agerian usteko Euskal Herrian ez dira bakarrik baratzeko produktuak ekoizten, baizik eta gerrako armak gerretan erabiltzen diren eta genozidio, Palestinako genozidioan erabiltzen ari diren armen zati bat hemen ekoizten diran, hemengo enpresetan. Gaur egongo gara hiru ordu inguruak hemen postuekin azaltzen zein motako gerrako produktuak ekoizten diren Euskal Herrian eta bueno, gonbidatutak daukagu dago Margarita Robles, gerrako ministroa, Jokin Aperribai, armagintza industrial bat eta goi mailako militar bat ere egongo da gurekin eta diskurtso bat emango dut.